Sarean zehar 291. Sarean hasiera honetan lasaitasuna transmititu nahi dizuet. Lasaitasuna batez ere azken egunetan eta asteetan mundua zorabiatu duen, mundua esango nuke, zorabiatu duen gaiari buruz ez dugulako ezer esango lasai hemen La Oreja de Van Gogheko informazioa nahi baduzue, ez daukagu, ez dugu emango. Gure zorionentzako egia da berriak dauzkagula, baina kasu honetan teknologikoak gure gaia direnak. Haien artean, egia esan da, azken egunetan berri teknologiko interesgarriak agertu dira, batzuk komentatuko ditugu, beste batzuk kanpoan geratu zaizkigu, adibidez, Apple iPad mini berria aurkeztu duela, baina, iPad mini berria bakarrik aurkeztu dute, potentzia pixka gehiago izateko, Apple Intelligence gailu honetan aktibatzeko. Orduan ez da hain berri potoloa. Pasaden asteko berrietan ere, adibidez Lidl, supermerkatuena esan du bere zibersegurtasun erramintak argitaratuko duela, bere konpetidorek ere salbu egoteko eta seguru egoteko interneten, baina ez dute esan zeri buruz konkretuki. Eta estatu batuetan ere Googleri esan diote Google Play beste dendetara ireki beharko dela, baino ere ez dute zehaztu nola. Momentuz geratuko garen berriekin, urrengo atalean, berrien atalan entzungo dituzuen berriak dira, berri teknologikoak guztiak, horregatik hau sarean zehar da, eta horregatik urrengo orduan, urrengo 60 minututan teknologiari buruz hitz egingo dugu. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Eta sarean zeharen beti bezala teknologiari buruz hitz egiteko, beti bezala denboraldi honetan alternantzia jorratzen ari gara. Mila sortzireun mendea izango litzak, Borja, mila eta sortzireun zerbait urte izango balitz bezala, ez dakit nora deitzen den, el milenio de 1800 hori ezin da esan, hori gaizki esan da dago, sería el siglo de 1800 pero sería el siglo XVII. Orduan, euskeraz mendea amazazpigarren mendean egongo balitz bezala ez, emeretzi begira, trabatuta nago, en fin, turnismoan gaudela hemen sarean zearen. Bai. Gaizka eta ni bihurtu gara Cánovas del Castillo eta Praxedes Mateo Sagasta.
Tal cual. Hori zen zure referentzia Espainiako historia eta politikan. Hori zen nire referentzia, baina nahiko gaizki egin dut. Sarrera bendo egin dut, ja, topatu naiz berriekin eta trabatu egin naiz. En fin, Borja Arbosa, arratsalde on moduz. Nahiko ondo inigo. Hemen berriro ere, komentatzeko, ez? Ze motatako berriak dauzkagun hemen, bueno, programa honetan, eta zu bezala ez daukat berri askorik beste gaiei buruz, naiz eta entzun dudan asko, baina gure gaia ez denez, ezin dugu komentatu. Bueno, bai, komentatu dezakegu, bai. Bai, gu komentatu dezakegu, adibidez, ez daukagula bi enpresa paralelo gauzak besteen atzean edo besteak enteratu gabe kudeatzeko, esan dezakegu. Dakigula. Agian zu edo ni daukagu, baina bestea ez daki. A ver... Agian urrengo programa bat egingo dugu gaizka eta biok eta zu ez zara egongo. Bueno, baina, a ver, daukazu zure enpresa, baina ikusentzunezkoetarako gure elkartea. Bai. Gainera, bion elkartea. Bai. Hori, momentuz, hori horrela izaten jarraitzen du, ezta? Bai. Perfecto. Momentuz. Hor utxiko dugu. Orduan. Menua gaur, zer daukagu? Begira, lehenengo esango dizut gomendapena, hau da, trabetzen nahi naiz asko. Ze gomendatzen... Metre bihurtu zara orain. Bai, tal cual. Jatetxe bat bezala aurkeztuko duzu. Hori da, asteko berezia da TikTok, baina horretaz aparte, menuan daukaguna da, adibidez, iruzur telefonikoak, Twitter, daukagu menuan ere, movida kuantikoak eta Europar Batasunaren berria. Ordun, zure aukera da, berezia nahi baduzun, edo menutik azten garen, edo ze nahi duzu. Nire ustez TikToki buruz itzegin beharko dugu, eta hori berez berria da, zairen guk ez dugu TikToki buruz hitz egiten arrazoiarekin, badago gure arrazoiak, eta agian arrazoi horiek berri honekin zerikusia daukate. Movida totxa daukagu honekin. Eta gainera, izenburutik bera ja ikusiko duzue nahiko larria dela. Izenburuak dio TikTok badakiela, jakitun dela, adingabeetan kaltegarria dela. Ez dugu hori gu esaten, baizik eta Amerikako estatu batuetan 14 fiskal batu dira demanda bat aurkezteko TikToken kontra, eta prozesu horren barruan argitaratu baino sartu dira TikTok enpresaren dokumentu pribatu batzuk, barneko dokumentu batzuk, non beste enpresetan egiten den bezala, arrisku analisi horretan, datu batzuk ematen dira nahiko konkretu eta nahiko garrantzizkoak, isladatzen dutelako TikTokek badakiela nola sortzen duen menpekotasuna bere erabiltzaileen artean. Ikerketa hau estatu batuetako irrati publikotik etorri da, konkretuki haiek hartu dutelako, haiek eskuratu dituztelako dokumentu hauek, eta dokumentu hauetan denetarik dago, baina denetarik. Adibidez, datu konkretuetan sustatzen badugu kontu hau, dokumentu batean esaten da bermatuta dagoela, menpekotasuna sortzen dela, erabiltzaile batek 260 bideo ikusi ostean, 260 TikToken bideo luzeetan gutxi gora bera da ordu erdi. Hau da, ordu erdi TikTok kontsumitu ondoren behin menpekotasuna sortu da. Ia kasu guztietan. Badakite ere, eta dokumentu horietan agertzen zen osasun mentalaren kontrako efektuak daudela TikTok erabiltzeaz batez ere nerabeen artean, antsietate arazoak sortzen dituela ere nerabeetan,
lo egiteko arazoak ere, baita ere, bueno, jartzen da dokumentu horietan, barkatu, ataskatu egin naiz, barkatu, jartzen da dokumentu horietan ere, edertasun inguruaren bueno, arazoak daudela ere, esango du, ze arloan konkretuki, filtroak jartzerakoan, bideoak argitaratzerakoan, filtroak jartzerakoan, algoritmoak honesten zituen edo askoz gehiago gomendatzen zituen filtro horiek zeuzkan bideoak, baino aldi berean filtroek dauzkaten bideoak fomentatzen dute edertasun estereotipo oso konkretu bat, kaltegarria dena ere, eta bueno, jarraitu dezakegu horrela, beste 5 minutu esaten zenbat gauza jartzen diren dokumentu horietan, baina basikoki argi dago arriskua, TikTok arriskua identifikatu zuela, baino ez dute zer egin, azken urteetan. Badakizu, ze gogoratzen dute momentu honetan, berri hau komentatzerakoan, eta lehenik eta behin esango dut, bueno, erreferentzia, filmetako eta pelikulako erreferentzia utziko dut minutu bat pasata, eta lehenik eta behin esango dut, TikTok bakarrik, hau Amerikako estatu batuetan egiten ari da, TikTok hor salaketa eta hori guztia, baina hori egia esan da bakarrik TikTok egiten du? Edo arazoa da TikTok txinatarra dela eta beste sare sozialak hori ere egiten dutenak ez daude txinan finkatuta? Hori ere izan leike, egia da estatu batuen kasuan, bueno, argi dagoera, gero eta presio handiagoak jasotzen ari dituela ByteDance dela TikToken gaur egungo enpresa bueno, negozio hori beste estatu batuetako enpresa baten eskuetan usteko. Baina egia da ere, beste kasuetan, ez dakit hainbeste ikertu den edo ez, baina beste kasuetan ez da hori topatu. Claro, ni pentsatzen ari naiz ez da topatu zergatik. Hori da, ez zu daukasun pentsamendu berdina, bai, izan leike ez topatzea ez dutelako bilatu. Baina egia da baita ere Metaren kontra, Facebook eta Instagramen kontra ere joan direla horrelako ikerketak egiten, eta zerbait lortu dute? Zerbait lortzeaz gain edo ez, egia da Instagramen konkretuki gauza hain larria ez den iruditzen dela, orokorrean. Osea, pentsamendu orokorra uste dut dela TikToken konkretuki arazo bat dagoela. Claro, menpekotasunaren arloan, pues, Instagramen kasuan baita ere, storiesekin, gora eta hor egun oso eman dezakezu. Beste adibide bat jartzeko... Badakizu zein zen egin nahi nuen referentzia, pelikula Casablanca, eta filmen frase, bueno, pelikula hori ikusi dutenak, ze eskandalo konturatu nahi hemen jokatzen dela. Claro. Hor daukazu zure diru sarrera, eskerrik asko. Claro. Batean guztiok bagenekien TikToken barruan daudenak eta TikToketik kanpoan gaudenak baita ere, eta ez bakarrik TikTok, esan duzu Meta, Instagram, eta horiek guztiak, plataforma horiek lehenik eta behin, menpekotasuna bultzatzen dutela, noski beraientzat hobeto, eta gehiago denbora ematen badute beren erabiltzaileak, hain eta gehiago ematen diete informazioa, eta hori traduzitzen da publizitate diru sarreretan, eta beraien jarrera konportamentua interneten, eta hori neurri egitea, eta beraien plataformaren diru sarrerak multiplikatzen dira. Baina hori ere gertatu zen Netflixekin informe batean agertzen zela haien kompetidoreak mundu virtual internetez kanpo zirela
nola zen, familia eta lagunak, horrela jartzen zuten, claro, kontsumoa goraka eramateko, ze behar dugu, erabiltzailea, isolatzea bere entorno, bere ingurunetik. Bai. Claro, hori jartzea oso fuertea da. Bai. Eta hori horrela esatea, esan nahi du, informe hori edo dokumentu hori baiestatu duen pertsonak ez duela ni un sentimiento, o sea, bueno. Esan nahi dut, ez du ikusten dirutaz aratago, egia da enpresa bat direla, vale, ok, perfecto, estupendo, enpresa bat horretarako dago, baino, en fin, un poquito de, yo que sé, responsabilidad social eta bai, horiek, bueno, a ver, egia da gizartezko ikerketa bat egin nahi baduzu eta hortan beraz finkatzen duzu zure ikerketa puntuak, ba hori da errealitatea, jendea hainbat eta gutxiago gizartean murgiltzen bada edo bere lagun eta familiarekin esperientzia fisikoak errealitatean badauzka, gero eta areta gehiago egongo da sare sozialak erabiltzen edo interneteko plataformak, edo hori denboraren zatitzea da, eta hori... Baina hori da azken finean harridura soziala sortzen duela. Azkenean ez daukalako etikarik esatea zure erabiltzailea bere ingurutik eta bere familia eta lagunetatik isolatu nahi duzula. Hain eta txarto pertsonentzako, hain eta hobeago plataforma hauentzako. Beste frase politiko bat, cuanto peor mejor. Hor marraren bat egon behar da, ez dakit nor jarri eta noiz, baina hor marraren bat egon beharko. Bueno, bai, a ber, ni hori ez dut hain problema, hain handia ikusten, hau da, hainbat erreminta kentzea ez legoke gaizki, hau da, scroll infinitoa adibidez, nire ustez lehenengo mailako problema da maila honetan, hau da, zu ikusterakoan eta beste bat, ez dago bukaera, ez dago checkpoint non esaten dizute, ja dara matzazula eun bideo, edo 200, edo 500, edo nahi desunak, baina puntu kontrol batean, hau da zure burmuina, joan dezake infinitura eta hor geratu. Eta horrelako erremintak diseinatuta daudela espezifikoki objektibo bat lortzeko, eta dira objektibo hori, ez da beste objektibo bat, horrelako erremintak zentsuratzea lehenik eta behin, eta posible bada debekatzea direkto, nire ustez lehenengo pausu interesgarri bat izango litzateke, zeren eta gaur egun, eta agian entzule bat hau entzuten dagoena pentsatzen ari da, baina nola proposatuko duzu hori, edo disparate bat, baina badauzkagu jadanik legeak tabakoa kontrolatzeko edo murrizteko, edo alkohola kontrolatzeko edo murrizteko, dentro lo posible, beste drogak ja direkto ilegalak dira, eta kasu honetan daukagu erreminta bat interneten dakigula, uste dut ja dagoela konsenso gizarte nagusi bat, dakigula plataforma hauek sare sozialak menpekotasuna sortzen dutela. Helduetan eta ez hain helduetan. Esango nuke menpekotasuna sortu daitekeela. Daiteke. Bueno, vale, sortzen dutela, badago jendea menpekotasuna daukala. Agian bere kabuz edo agian plataformak baita ere bere gauztak egiten ditu. Ez que gainera gu eta berri hau komentatzen beste programetan ere ikuspuntu berdin, azken momentuan ikuspuntu orain komentatuko dizudan ikuspuntua ere atera dut esan ez, ojo, gu ez gaude gainera hemen sarean teknologiari buruzko berria komentatzen ditugula, ez gaude sare sozialen kontra. Ojo, cuidado. Eta horregatik esan dizut, sare sozialak ez dutela menpekotasuna sortzen, baina sortu dezakete. Bai. Osea, aukera badago, bai. Baina labana bat erabiltzea bezala. Osea, lo mismo. Herramienta bat dira, erabilgarriak dira, eta herramienta hori arrisku batzuk dauzka. Hortik aurrera,
esan dako arrisku hoi, erramintak berak arrisku, eske hau izango litzateke labana bat saltzea bezala alerta batekin esan ez puede cortar, coño. Bai. A ver, baina egia da, adibidez Scroll Infinituaren kontua kontrolatu daitekela. Pizkat beste gauza batzuk ere aztertuz, TikTokek ere esaten dituena, adibidez, umeen kasuan, 13 urte baino gutxiagoko erabiltzaileen kasuan, sare sozial guztietan arazoak egon dira honekin, eta, bueno, batzuetan, adibidez, Twitter zenean, edo Instagramen kontrolak jarri dira. De hecho, duela gutxi Euskal Digitaleko akontua blokeatu ziguten, jaiotze data aldatu nuelako, eta nire kopia bat bidali behar izan diet desblokeatzeko, osea, horrelako gauzak gertatzen dira, horrelako kontrolak jartzea, TikTokek berak esaten du, ez dute nahiko egin arlo horretan, baita ere moderazio arloan, batez ere, zuzenezko bideoetan edo bideo oso arriskutsuetan gehiegi edatu direla eduki batzuk ezabatu baino lehen. Moderazio arazoak ere beste sare sozialetan daude, baino Twitter konkretuki, Twitter zenean, orain puta mierdoa, baino Twitter konkretuki uste dut eredu zela bere momentuan, bere arazoekin eta bere mobidekin, baino eredu zen duela 2 urte moderazioari buruz nola egin behar den edukien kontrola. Ondo egiten zutelako, hobetu alzen? Bai, hobetu alzen. Orain ez dute ja ezer egiten, baino ezer ez. Orduan, claro, ez da bakarrik TikTokek berak egiten duena, baizik eta baita ere industriara begiratzea eta esatea, kontxo, adinaren gauza kontrolatzeko erramintak daude. Eta gure kasuan ez ditugu jartzen. Pues hombre, hor arazo bat daukazu ere. Bai, gogoratu dezagun, orain dela uste dut 2 edo 3 hilabete uste dut izan gertatu zela udan zehar edo uda baino lehen gobernuak aurkeztu zuela programa bat pagina pornografikoetan izateko bai, gogoratzen duzu, ez? Barre eginez, baina, saiakera esan behar da nahiko interesgarria dela gutxienez. A ber, azkenean leku hauek esango dut pornografikoak, baina baita ere jokoa egiteko, edo, gutxienez, 18 gehi izan behar dituzten aktibitateak interneten oso erraz ziren horrelako kontrolak puskatzea. Hau da, zuk esanez, bai, irakurri dut eta 18 urte baino gehiago dauzkat, eta ez baina utzi didate ate hau pasatzen. Zerbait jarri beharko dute. Claro. Edo bai edo ez, baina gutxienez eztabaida hor jartzea, hau da, zen motatako erreminta edo kontrol edo sistema jarri beharko ditugu, azkenean nahiko zaila izango da guztia kontrolpean izatea. Ezin izango dugu, baina gutxienez jarri zailtasun maila bat non ezin izango duzu 100%, hori ezinezkoa dela edozein arloan sekurtasun izatea, baina gauzak hain pizka bat zailago jartzea gutxienez kontuz ibili edo horrelako mezua ematen duzu zure gizarteari. Eta plataforma sare sozialen kasuan ni ustez, komentatu ja ditugu batzuk, bat horrelako erremintak Scroll Infinito eta menpekotasuna ematen dituztela, ezabatzea eta posible da debekatzea. Bigarrena, edukietan zuk esan duzun kontua, edertasun edo batez ere erabetan, edozein pertsonatan sustatu aldezaketen arazoak bere irudi propioetan horrelako gauzak, agian ez debekatzea, baina
gomendio gehiago jartzea edo kontu gehiago ibiltzea, agian tabako kajetiletan kutsatiletan gertatzen den bezala jarri mezuak esanez, filtro hauek tontakeria bat dira eta nahi baduzu zeure kabuz ondo ikusi aldezu. Horrelako, jo que se, filtroak arriskutsu bezala ikusten badira, kendu daitezke. Bai, hori da, baina ez eman mesua filtroak beharrezkoak direla, zuk beti polita agertu behar zarela sare sozialetan, eta ez badaukazu 200 like jartzen duzun post bakoitzean, ez zara mierda bat. Ez hori jarraitzeko eta bukatzeko konportamendu zuk esan duzun bezala moderazio bat, hau da harrera txarrak, hau da kalean gertatu aldiren bezala, hau da kalean gertatzen badira harrera txarrak edo pertsona bat mehatxuan edo zein problema tan jartzen badute, badago polizia eta salaketa eta pertsona hau eta identifikatzeko, gero batzutan errazagoa da, baina gutxienez badago internet ez dagoen sentsazio bat non bihurtzen da selva salvaje. Hau da, egin nahi desuna, inork ez duela kontrolatzen, inork ez dizoa kontuak eskatuko, eta ez dizute ez galdetuko ere, ez dakitelako norzaren. Zu profil baten atzean anonimatu absoluto daukazula esateko eta egiteko nahi desuna. Mira, bi ikuspuntu honi buruz horrela abuela pluma, bata gainera industriako uste dut interesgarria izan daitekena, eta doainik emango dut ideia hau, ez duten entzungo, hemen uste dut ideia. Hain industria handia izan da, eta azkenean badauzkazu biro aktore oso handi, baina beste aktore txiki batzuk ere, arazo berdinak dituztenak, honen onura ere jaso aldutenak, zergatik ez dugu egiten, baina ez estatuen iniziatiba baizik eta industriaren iniziatiba, hau da, Snapchat, Meta, Twitter, orain X, eta beste 3-4 sare sozialak topatzea eta esatea, sistema bat egingo dugu, azkenean zenbat herrialde daude munduan, 200, horrela gutxi gora bera. Egia da, 200 identifikazio sistema edo 200 identitate sistema kudeatzea ez dela erresa, baina hainbeste diru egiten dugunez, emango dugu diru horren zatitxo bat, gu guretzako gure industria kontrolatzeko. Nola? Sistema unifikatu bat eginez, adina txertatzeko, adibidez, dela, arraso larrienen artean. Herrialde bakoitzerako beharko duzu jakitea nola den DNI bat herrialde batean edo bestean, edo ziurtagiri digitala erabili alduzun, edo ez dakiz datu pertsonal eskatu aldituzunez, la movida todo padre. Baina behin hori eginda, pertsona bat izan halko ditu, bat, bi, bost edo nahi dituen profilak bere izenean, hor ja identifikatuta dago nor da eta zea kontu kontrolatzen dituen, eta adinaren kontua hor bukatzen da. Akontu berri bat sortzeko, zure nan kopia bat bidari beharko duzu, eta gainera instrumentuak daudenez Espainian eta beste herrialdeetan zure identitatea txertatzeko, adibidez hemen Espainian poliziara eskatuz identifikazio hori, kontua bukatu da. Claro, horregatik esaten dut, industriaren kontua izan leikela, haiek daukatelako movida, eta haiek daukatelako arazoa. Herrialdeen laguntzarekin, por supuesto, eta herrialdeek baita ere lagundu beharko dute hau kontrolatzera, por supuesto, baina enpresek berak ere interes pizkat izan beharko lukete hau konpontzeko. Beste kontua, moderazioarena, baita ere bere bea aurpegia dauka, Espainian, konkretuki Bartzelonan dagoelako Metak erabiltzen duen Dorrea? Ofizinak? Akbar Dorrean, da,
hor daukate enpresa bat subkontratatua metaren moderazioaren parte bat egiten dituenak, eta enpresa honen langileek bere baldintzaz kexatu dira asko ere, lehenengo laguntza psikologiko oso gutxi dutelako, soldata, ja ni te cuento, eta bere baldintzak orokorrean gainera call centerren konbenioan call centerren hitzarmenean egonda Espainian, ja ni te cuento, zelan den soldata eta baldintza guztiak. Hori ere hobetu behar da. Hori hobetzen da metak zuzenean kontratatzen langile horiek? Pues ziurrenik ez. Hori hobetzen da orokorrean pertsona horien lan baldintzak hobetuz, eduki horiek ikusi behar dituzten denbora murriztuz eta jende gehiago jarriz. Claro, osea, eske hori argi dago. Ez baduzu moderazioa zaintzen, horrelako sare sozial super handietan, eta gainera beste gauza bat egin ahal dute. Hau, ba hori, industria osoan irekitzea, eta beste sare sozial batek, orain justu hasten den sare sozial bat, honen arazoak, pairatu beharko ditu beste sare sozialak bezala, vale? Ordaindu dezala sare sozial honek ere bere erabileraren arabera sistema hauek martxan jarraitzeko. Quiero decir... Experimentu interesgarri bat, Inigo, momentu honetan etorri zait. Imaginatzen dut porrot bat izango zela. Baina, imaginatu esazu norbaitek, ez dakiz zer, enpresa pribatu edo publiko edo nahi duzuna, ateratzen duela sare sozial bat non erregistratzeko eman behar duzu nana edo zuk esan duzun bezala erregistratu behar duzu zure profil publiko batekin. Hau da, zure rastro uzten duen profil bat, eta zu sare sozial hortan zerbait ilegala egiten baduzu, oso erraz izango da zuri salatzea eta hori poliziara edo nahi duzun lekura eramatea eta jakitea zuri non zauden. Arrakasta izango luke? Edo jendeak nahiagoko luke jarraitzea egoten sare sozialetan anonimoki. Hau da, ze gizarte bezala, hau da, ez da oso handi bat, ez bakarrik enpresek serio hartzea, hori ja, dakigu ez dutela egiten. Ez bat, ez bestea, ez inor. Baina, gizarte bezala, prez gaude, zenolako irudia daukagu sare sozialetan. Sare sozialak dira gure munduaren edadura bat, bezala ikusten dugu, edo mundu bat aparte, mundu digitala, hau Digimon serie bat bezala izango baliz bezala, mundu horretan ez daude legeak, mundu horretan ez dago polizia, mundu horretan ez didate ikusiko eta ez dute jakingo zer egiten dudan, nahi dudana egin aldut, ez dago kontrola, anarkia. Ze motatako irudia daukagu gehiengoa, ez dago ikerketa egitea oso ere interesgarria, norbait tesi bat egiten pentsatzen badago zertaz egin, nire ustez nahiko interesgarria, nola atera datuak gero inkestak edo, baina ze irudia dauka gizartea, nola dira sare sozialea, ze nahi dute izatea, ze nahiagoko lukete. Hor bi lerro dauzkat komentatzeko. Alde batetik, internetaren sorreran edo internetaren... Norbaitek egin du jadanik egin badu nijo. Uste dut ez. Internetaren mamian egia da beste faktore bat dagoela ere, dela interneta berez izquierdoso eta akademiko batzuen inventoa dela, baina oso izquierdoso bai, osea, kizir, interneta jaio zen informazioa partekatzeko dirua jarri gabe. Básicamente. Bueno, baita ere informazioa babesteko sare deszentralizatu bat hori izan ideia orokorra. Informazioa partekatu nahi dugula, azkar eta ordaindu gabe, pinpan, vale? Orduan, eta hori da izquierdoso batzuen ideia. Que a mí me parece de puta madre, Ojo. Bueno. Orduan, hortik aurrera, internetaren lehenengo erramintetan identifikazioa norbait nor zen
identifikatzea ez zegoen diseinuan, ez zen beharrezkoa. Hortik aurrera, interneta behin gizartera ireki denean, hor sortu da behar hori. Honekin esan nahi dizut, azken finean, pertsona askok baita internetaren lehenengo momentuetan egon direnak bilatzen dutena interneten anonimotasuna dela. Orduan, hor lehenengo arazo. Agian sartzen dira bilatzeko mundu errealean lortu ezin duten gauzak. Baina, etorkizun batean enpresa batzuk imaginatzen duten bezala metabertso batean bukatzen badugu betaurreko virtual hori errealitate virtuala balitz bezala, zenolako mundua aurkituko genuke. Zeren momentu honetan ez dugu irudia jartzen interneti. Ez daude pertsona irudi fisikoekin, bueno, badaude, baina ez dago publiko orokorrako, eta hiriak eta herriak eta errepideak eta kotxeak horrelako kopia bat balitz bezala, internet mundu errealaren kopia bat. Baina hori izango balitz bezala, gehiengoa izango zen anarkia. Tal cual. Hortik aurrera, gizarteak zen nahi du sare sozialetan, gizarteak kaso askotan uste, bueno, Hau da, nahiko gizarte basatia da. Claro, es que giza naturak bera nahiko gizarte... Bai, bueno. Nahiko basatia da. Vale. Hori egia, baina hortik aurrera... Milaka eta milaka urte ja atzera gizartea zen basatia eta hori ja evoluzionatu zuen, baina... Ni gizartean bai ikusten dudala bi korronte, bi lerro, batez ere estremotan, bai ezker oso ezkerrean, bai eskuin oso eskuinean anonimotasun nahia eta beharra dutenak, batzuk deliktuak egiten dituztera beste batuen kontra, basikamente, eta aldrebes ere. Orduan, horiek bai ikusten ditu dela, anonimotasun nahi oso potentearekin, eta hor erdian dauzen jende asko uste dut ez duela anonimotasun hainbeste baloratzen. Eske horregatik gizakiok gizartea eraiki genuen, gure eskubideak babesteko, eta gure eskubideak babesteko ez dago gure eskubideak babesteko besteen eskubideak murriztu behar dira, ez dago beste aukerarik. Hau ya, debate filosofiko bat izan. Bueno, bai. Baina horregatik esaten dizut, industriaren kontu bat izan leikela esateko, a ber, ojo, anonimotasuna nahi baduzu, jarraitu sare sozialentik kanpo, osea, ni ezagutzen ditut, hainbat pertsona ez daukatela sare sozialik, oso pozik bizi dira, eta dena superrondo. Sare sozialetan, osea, eremu hontan sartu nahi bazara, arauak hauek dira, da punto, beste hainbat arloetan bezala, arauak dauzen bezala, hemen ere. Bai. Ta listo. Bueno. Ba hori izan leike movida guzti honen... Ze espeziala izan da gaur plater espeziala, ja uste dut lehengo eta bigarren, ja. Eta bigarren, eta ia postreraino heldu gara. En fin, jantoki batzuetan bezala daukazu menua edo eta gero plater berezia, baina da plater berezia guztiz. Pizkat berezitxoago egiteko, uste dut urrengoa aproposena izan leikela Europar Batasunaren berria egitea ja berezitasunekin jarraitzeko. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Egia da gaurko Europar Batasunaren berria ez dela oso berezia bakarrik galdera bat izan delako. Konkretuki Europar Batasunak temuri egin dion galdera esanez abertemu maitia. Nola kontrolatzen duzu zure produktuak ilegalak ez izatea? Ilegalak edo patenteak patenteen kontra doaztenak edo kopiak direnak, ilegalak
arlo guztietan ilegalak, bai jabetza intelektualaren arloan, bai ilegaltasunaren kode penalaren arloan. Hau da, jo que se, zelan kontrolatzen duzu Espainian pistola bat ez duzula saltzen. Bueno, norbaitek ez badaki, ni adibidez orain dela gutxi esnekien, temu da AliExpress berria, hau da, zuk edo zein objeto erosi aldezun denda txinatarra online. Gainera oso merke. Bai. Mierdolo batzuk dira, egia. Bueno, oso baita ere merke. AliExpress eta hor saltzen zuten. Bai, osea, no esango genuke pasaden hamarkadan, bueno, duela bi hamarkada Espainian geneukan bazarra, el bazar, gauza, bueno, erabilgarriak, baino kostu txikian, horren ostean etorri zen el chino, El todo a 100. Bueno, el bazar, el todo a 100, ok. Bai. Gero etorri zen el chino, Bai, txinatar, hori izango litzateke AliExpress. Eta gero, ja... Interneteko el chino. Beste arlo batean sartu gara denda fisikoetan dela el paki. Que txino, baino askoz merkeago eta gainera jateko daukana. Hori izango da ja Temu. Zarean zehar ez du arrazastakeriak babesten. A ver, ni realitate... A ver, pizka bat, Jope. Bueno, vale, me retracto. En fin, hori... Joan garela, pausuz pausu, gero eta produktu merkeagoak saltzen interneten, gero eta txarragoak, eta gainera gero eta esango dut, marketing manipulazio gehiagorekin. Eta gainera, Temu aplikazioa jaisten baduzu Androiderako, kriptotxamponak minatzen ditu zu jakin gabe. Beitu. Eta zure datuak bidaltzen ditu txinara. Dena daukate. iPhoneen esain beste. Bueno, ba. Ahora, malware bat instalatzen. Horrela da. Ez du frogatu, ordien. Zorionez, esan dezaket nire mugikorra ez duela, bueno, agian bai, baina beste aplikazio batzuekin, ez a dakit. ver, pizka txantxa da, baina egia da, segurtasun arazoak daudela ere, bai. Temuko aplikazioarekin. Eta Europako zerbitzu digitalaren legea, badakizue, jadanik urte bat daukagu lege honekin, hori betetzeko, horregatik Europar batasunak dago keskatuta, eta baita ere kasunetan imaginatzen dut arrazoiarekin, erregulazio baldintzak betetzen ez baditu, noski ezingo dugulako berriro ikusi, edo gehiago ikusi. Edo horrela ikusi ez dakit. Zerbait. Zerbait. Bueno, hori kontua. Lege honen arabera, Temu da online plataforma handia, eta online plataforma handi hoiek behartuta daude hainbat datu ematera Europar batasunera, eta bueno, Temuk esaten du, lagunduko dutela Europar batasuna de mil amores, behar duen informazio guztia eskuratzera. Ikusiko dugu. En fin, iruditzen bazaizu, Borja, hori, 20 minutu baino pizka gutxiako dauzkagunez, berri azkarrak XL egin alditu? Bueno, nahi baduzu. Edo berri gehiago, ez daukagu komentatu dezakegu berri pare bat eta gero ja berri azkarrak. A ver, es que se nos acumula plancha, daukagu berri azkarrak, daukagu anti-clickbait, daukagu titulol. Ez daukagu titulol. Ez daukagu titulol? Ez, azte honetan ez daukagu titulol. Hau, ezinezkoa da, Borja. Begira, hori baino lehen, ezer baino lehen, ez que ez dakit, nola, zein komentatu nahi duzuzuk? Zein da zure aukera? Claro, ni metre bezala etorri naiz, baina gainera, ematen ari dizkiot platerrak. Beitu, ni gustoko izango luke komentatzea gobernua araudi berriak esarri nahi dituela telefono iruzurren aurrean. Gainera hori gogoratu digu ja ez dagoela Alberto Garzón kontsumo ministeriotzan, ez dagoelako ere beraz kontsumo ministerio bat, baina bueno. Eskubide sozial, kontsumo eta agenda 2060 hogeita mar. Edo 60 nahi badute ere, baina hori ja gero. Ministerio berria sortu zuten legealdi berriarekin,
Eta, bueno, hor dagoela Pablo Bustindui, Alberto Garzonen lan berdin egite. Bueno, zeintzuk dira konkretuki iragarri dituzten neurriak hilabete gutxitan martxan jarriko dituztenak. Alde batetik, emanda ez diren zenbakiak blokeatzea. Zer esan nahi du hau? Zenbaki batek ez badauka jabe bat, hau da pertsona da enpresa bat, momentu honetan zenbaki hori erabiltzen ari duena, zenbaki horrekin telefonia sarean ezingo da dei bat egin edo mezu bat bidali. Hau basikoki oinarritzen da emailekin bezala, baita ere telefono sistemetan... telefono pribatuak ez daude ez dira egongo. Hori baino gehiago, zu zenbaki pribatuarekin deitzeko aukera izaten jarraituko duzu, baino zenbaki bat agertzen bada, deia egiterakoan, zenbaki hori izango da jabe bat daukan zenbaki bat. Movida azken finean da, emailekin bezala, zu telefono sarean esan alduzula nor zaren beste edonorren telefono jarrita. Hau da, hori manipulatu, hori doitu daiteke esateko, ni adibidez, telefonikako zenbakia naiz. Hori oso erabilgarria da, kasu batzutan, adibidez, deiak hainbat lekuren artean banatu behar direnean, baino dei horiek ikusi behar direnean beti jatorri berdinetik, esan dudan araua, telefonikaren arreta zerbitzua, haiek deitzen dute beti agertzen dela 1004, baino Madriletik edo Bartzelonatik edo Bilbotik edo Malagatik deitzen dizute. Hori oso erabilgarria da, baina kasu batzutan gaizki erabiltzen da. Orduan, hori parte batetik. Beste partetik, Espainiatik kanpo datozen deiak ezingo dute Espainiako telefono bat izan. Hau da, dei bat egiten bada Espainiako telefonarekin, pantailan agertzen dela Espainiako telefono bat, Espainiatik etorri behar da. Ezingo duzu, ezingo dute kasu honetan, roamingen ez dauden roamingen dauden telefonoaz aparte, beste nazioarteko deiak ezingo dira egin. Zu Morokora zoaz deiak egin halko dituzu? Bai, beti bezala. Baino, zure telefonoa dagoelako erregistratuta pertsona baten izenean gainera, Espainian. Osea, que dena ondo. Ze gehiago, dei komertzialak egiteko bakarrik erabileako dira telefono finkoak, mugikor zenbakiak erabiltzen badira, enpresa hauek izun bat jasotzeko arriskua izango dute. Eta, laugarren partetik, azaldu dugunez ere, hori telefonoak aldatu aldirela jartzeko nahi duzun beste telefono bat, SMS-en kasuan, baita ere jarri alda izen bat telefono baten ordez. Adibidez, zure bankoak SMS-ak bidaltzen dituenean, ez du telefono zenbaki bat jartzen du BBVA, Kutxabank edo dena dela. Oiek... Oso ondo baita ere phishing eta horrelako estafa SMS telefonikoak saiesteko. Claro, hori aprobetxatzen da phishing, SMS bidezko phishinga egiteko. Kode horiek erregistratuta egongo dira erregistro batean, eta bakarrik bere jabea erabili ahalko ditu, beste SMS guztiak kode horiek erabilita blokeatuko dira. Orduan, nahiko nire ikuspuntutik nahiko interesgarri limite pizkat jartzeko movida guzti hauetan. Ondo dago, bai. Eta orain bai, ja daukagun denborarekin berri askarra egingo ditugu, baina pizkat zabaltxoagoak. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarra hauetan kontatu nahi dizuegu Elon Muskek ingeniari bat kaletu zuela bere lagunei
ixan, X Twitterren, ez dimititzeko eskatzeagatik, baino epai batek esan du, ez daukala arrazoirik Elon Musk. Baina. Bai, Amerikako estatu batuetako lan harremanen batzorde nazionalaren epai aitzindari batek legez kanpotzat jo zuen, zuk esan duzun Inigo, kaleratze hori. Ikerketak agerian utzi zuen Musk kaleratu beharreko langileak identifikatzeko barne argitalpenak eskaneatzen zituela eta Twitter orain X deitzen dena, mailan eztabaidagarriak ziren lan aldaketen erdian. Gainera, super ilegala den kontu bat, Espainian ere gerta leike, zure enpresak adibidez ez badizu ordaintzen, egia da, hobe dela pizkat aguantatzea ahal baduzu kaleratzen dizuten arte indemnizazioa jasoko duzulako, zu joan baino, zu jaten bazara, ez duzulako indemnizazioa jasoko. Gutxienez Espainian, Amerikako estatu batuetan agian beste... Pizkat horrela zen kasu hau, horregatik baita ere hartu dugu, Espainian gertatu leiken kasua delako, eta, en fin, hori esatea, edo orokorrean lan gomendioak ematea, pues ez da ilegala, ez hemen, eta ikusten da estatu batuetan, ere, ez da kaleratzeko, arrazoi bat. Beste kontuetan, IBMek bere lehen datu kuantikoen zentroa inauguratuko du Europan naturaren misterioak argitzeko. Bai, konkretuki izango da Einingen, Alemanian, eta mundu baian duen bigarren zentro kuantikoa izango da, eta ikertzaileei eta enpresei konputazio kuantikoerako sarbidea eskaintzeko diseinatuta dago. Konputazio kuantikoa funtsezkoa da materialen zientzia, transizio energetikoa eta bioteknologia bezalako arloetan arazo konplexua konpontzeko. Zentroak 1 kubitetik gorako prozesadore aurreratuak eta akats kuantikoak minimizatzeko teknologia ditu eta Europa lider gisa kokatzen du sortzen ari den teknologia horren ikerketan eta garapenean. Orain ja megabit edo gigabit aparte edo gigabit baita ere kubitean direla bit kuantikoetan kontatu beharko dugu informatika. Google Chrome navegadoreak iragarkien blokeatzaileak desaktibatzen ari da. Bai, Google Chrome Manifest V2 aplikazioan oinarritutako luzapenak desaktibatzen hasi da. Hala nola uBlock Origin iragarkien blokeatzailea Manifest V3 sistemarako transizioa dela eta aldaketa horrek Googleen arabera segurtasuna eta pribautasuna hobetzen ditu, baina tresnen gaitatzunak mugatzen ditu. Hala nola iragarkien blokeatzaileak. Erabiltzaileak abisua jasotzen ari dira edapen horiek berehala desaktibatuko direla jakinarazteko. Aukera batzuek nabigatzailea aldatzea edo MV3rekin bateragarriak diren bertsio mugatuagoak erabiltzea eskatzen dute. Kontua da Manifest 3. bertsio horretan debekatzen dela webgune batek erakusten dituen elementuak aldatzea. Horregatik iragarki blokeatzaileak direla iragarkiak webguneen parte ezin dira erabili. Spotify enpresak beste teknologiko batzuetatik aldentzen da bulegora itzultzea baztertuz, eta esaten dute konkretuki ez ditugu helduak ume gisa tratatuko. Beitu, Spotify telelanarekin duen konpromisua honela berretzi du eta beste enpresa asko bulegora itzultzera behartzen ari dira gogoratu, hainbat edo Google edo Amazon edo, nahi duzuna kontatu dezakegu. Katarina Berg, Spotifyko gisa baliabideen zuzendariak adierazi zuenez enpresak, ez du bere egungo politika aldatzeko arrazoirik ikusten eta garrantzitsuagoa da malgutasuna, eskaintzea produktibitateak eraginik izan ez duela ziurtatzen dute eta nahiago dutela langileak arduratsu gisa tratatzea. Normala den bezala eta, en fin, enpresa askok egin beharko zuten bezala, langileok nahi dugulako soldataz aparte lan baldintza onak edo duinak, por lo menos, eta malgutasuna.
Eta berri askar luze hauek ja bukatzeko, FIFAk lankidentza hitzarmena iragarri du Konami eta eFootballekin eSportsen sektorean jarraitzeko. Bai, futbol federakundeak internazionalki FIFA akordio bat sinatu du Konamirekin futbol bideojokoa erabiliz FIFA World Cupen 2 edizio antolatzeko. Lankidetza hori Electronic Artsekin hautzi ondoren sortu zen, ia 30 urteko harremana izan baitzuten arekin, gogoratu bideojokoa FIFA, bideojokoa deitzen zena, EA Sports, bai, Electronic Arts. Kanporaketak maila globalean hasi dira eta 18 herrialdek hartuko dute parte. Helburua da FIFaren presentzia indartzea kirol elektronikoen sektorean. Horrek ez du esan nahi FIFA bideojoko bezala bueltan egongo dela, baino egia da, zertxo bait daukatela futboleko fanak FIFak bai patrosinatua, FIFak babestua, interesgarri haiek bueltatzea sektore honetara. Anti-clickbait. Eta anti-clickbaitaren kontua programa honetan nire kontua izango da batez ere, hiru izenburu hauek, hiru titular hauek nire aukera izan direlako. Adibidez, ez jarri inoiz, horrelak esaten zuen izenbura, ez jarri inoiz routerra etxeko gela honetan. Sukaldean. Bai, arrazoi bat dauka, egia da, delako ceramikasko esango dut. Oso beroa den leku... Ez, berotasunaz aparte... Magnetismoa. Ceramikasko... Joder... Paretak. Paretak. Ceramikasko paretak eta, horrela oso potoloak diren paretak uinak blokeatzen dituztela eta gainera erreflektante badira, uinak barrura. Paretak azulejoekin uinak ez dute pasatzen. Hori da, islatzen dira barrura eta hori. Baina, esan nahi dut izenburuan jartzea, ez jarri inoiz ruterra zure sukaldean, ondo egongo litzateke. Eskerrik asko. Beste bat, bizumen bidari eta jaso duzuna ikusteko trikibaioa, hau papartizea kaja. Historia. Hau da, erremintadokat bizun non deitzen dela historioa eta hor ikusi alduzu zure historiala, nabigatzaile bat bezala. Trikimailu oso potentea. Zelako trikimailua. Eta azkena, Elon Muskek izan Twitterren aldatzen ditu jokuaren arauak eta erabiltzaile bat blokeatzea ez da izango lehen zena. Asalpen pizkat luzitxoagoa dauka, baina no va a ser lo que era hasta ahora, zein da movida. Norbait blokeatzen baduzu izan Twitterren, nahi duzun bezala, pertsona horrek oraindik zure argitalpen publikoak ikusi ahal izango ditu. Aldea da, ezingo duela elkarreragin. Ez gustatzen zait, ez erantzun, ez gozokirik, baina ikusi bai. Hori izango da egin alduen gauza bakarra. Zure tweet publikoak ikusi. Ja, orain arte ezin zen egin. Baina, pizkat argiago jardeitek ere, pues, digo yo que sí. Hori gaurko anti-clickbait. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Bueno, Borja, hauek izan dira teknologiari buruzko movida guztiak. La oreja de Van Gogh buruz ez dugu hitz egin, beraz, osondo burutu zaigu programa. Bai, objektiboa gainditu dugu.
Bai, Borja Ruz, eskerrik asko eta espero dugu urrengo programa zurekin ere izatea, edo ez badu, basatuz ondo, baino ez basatuz errepikapena ere egin dezakegu. Bueno. Orduan, en fin, atal bat daukagu aprobetxatu gabe. Sorpresak egongo dira denboraldi osoan. Oso ondo, urrengo arte. Eskerrik asko Inigo eta entzulo guztioi baita ere urrengo arte. Eskerrik asko ere oso azkar Mikel Garmonari berrikuspen teknikoan dagoena eta irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldei programa honen emisioa posible egiteagatik. Sarean zehar berriz bi aste barru hemen zure podcast edo irratian. Hori gertatzen den arte, gure eskerra beti bezala, gozatu urrengo egunetaz eta entzungo gara bi aste barru. Aio!